Amar urte ingoitu, bueno, inditu, ilontan amalauian, eta nahi genuen ba, gauzak eta, bueno, gehienez, jon ez aztutzeko, gutzako erresa da ez aztutzea, baino beste jende batzurire pixkat gogora azteko no, ze izan zan guretzako, ez? Eta orduan horreatik ba, jarri dugu amargarren urteko ba, omenaldi hau. Lurra! Jon, ba, kirolari bezala mundu guztiak daki nolakoa zan. Ba, Olimpiadan egon zala, Espainiko rekorra guaindik antauzka. Eta, bueno, baino persona bezala ba, oso kariñosua zan. Oso, gure taldeak hori importantea, porque gaztetxoak beha ikuste zuten eta gogo gehiokin jutezian entrenatzea, eta bueno, izan zen estandarte bat gutzako. Beak zazpi urteen buru belarri hon zen, porque bere amak ilusioa zaukan BSMA Olimpiadan ikustea, eta lortu zuen. Eta orduan hori lortu zuenean, ja ez zuen nahi gehiago Madrilen segitu, eta bakarrikan ba, honea etorri zen etxea, eta guri laguntzen, eta gukin gimnasioan da disfrutatzen egon zen. Alterofilieko txapelketa bi aukera zauden, o bai taldekoak jendea ateatze zen, o behiratuz atzea beraiekin ibiltzianak alterofilian, eta oraindik zerbaiti egiten dutenak, bai masterretan, Espainiko txapelketan, munduko txapelketan ateatzen dienak, eta airi bildu, eta igual ba, politiagoa geldituko zala, eta hola indegu, ez? Master mailan.